eta behin, udalaren izenin, eskerrak eman egizkizuet, gaurko ekitaldi hau antolatzen lagundu dugu zuen guztiei. Eta noski, batzuk urtero bezala eta beste batzuk agia lehenengo aldiz, abuztuak batakin ospatzen dugun ekitaldi honta etorri zaztenei. Urtebete pasa da, gaur bezala hemen udalaretoan elkarrekin egoteko aukera izan genula. Aurten, berriz hemen gaude, ilusioz eta irrikaz, zue guztiei aurkezteko Oiartzun gure herriko kultur mugimenduaren inguruan protagonistak izan direnak eta zaztenak. Aurkezpenarekin jarraitzeko, Jesus Leonet alkatiari hitza emango diot. Aurrera, Jesus! Arratsaldeon, ongi etorri denai. Gaurko ekitaldiko protagonistak zoriondu nahi ditut hasteko. Mugarri egin duten Denis Álvarez eta Iñaki Garrido, 2016ko urtekariaren batzordea eta aldizkariko protagonistak, Sanistabanetako kartel lehiaketarako sarituak eta Juan Carlos Olaetxea margolaria. Omenduak aurtzero ikastola dugu, Izar Etxeberria eta Oiartzungo emakume baserritarrak. Denak. Guzti hori gure eskertza eta errekonozimentua. Aprobetxatu nahi dut, urte honetan zehar, herrigintzan lanean aritu zareten guztioi zoriontzeko. Adibide asko ditugu, batzuk aipatuko ditut, bakarra bat aztuguna, denak zoriontzeko. Oiartzungo flauta taldeak 25 urte hurrena bete du, Euskal Jaia ospatu da, Izar Etxeberriak eta Katarina Artolak Euskal Herriko soinu zahar txapelketako zapiak herrira ekarri dituzte, Elkartasun Basosailu 25 urte horrena bete du, joko zuzeneko Euskal Selezioa beko plaza jokatzen ikusi dugu aurten ere, Oiartzungo trailerua Kontxan, Ander eta Andoni profesional bihurtu zaizkigu pelotariak, Alen Isasa eta Irati Mateo kanpo keiko Europako txapeldunak izan dira, Oiartzun herri aktiboa da ikusten dugunez, eta aurten ere emankorra izan du da horretan, eta denai lania nola segitzeko eskertu nahi dizuet. Sanistabanetako jai batzordeari eskerrak eman nahi dut, Sanistabanak antolatzen egin dituzten lanagatik, eta beraien eskerrak aurten ere Sanistabanetako programa zabal bat badakagu. Hala ere, aurten Sanistabanetan inor gonbidatu ez duen personai bat azaldu zaigu, Urkijo jauna eta bere debekuak. Bat egiten dut, eta nire babes guztia azaldu nahi diet, jai batzordeko kide guztiei. Urkijo ez du lortuko Urkijok Sanistabanetako protagonista izatea. Sanistabanetako protagonistak zuek zarete eta zuen elkartasuna. Bukatzeko, besarkada bat Sanistabanetaz gozatzeko aukerik izango ez duten herritar guztioi, eta lehen guztian bezalaxe aurten ere, bi aukera ditugu. Ongi pasa edo ongi pasa. Gora eraso sexistik gabeko Sanistabanak. Eskerrik asko. Aurten, urtekariak 56 urte bete ditu. Erraz esaten da, 56 urte. Hemen zaudeten edo gauden guetako batzuk, handike jaiogabea ginen. Baina zen olako sortea guria. Izane, Oiartzun gure herrian izan direnak eta zaztenak, urtero legez egin eta egiten duzuen ekarpenari esker, herritarrok ezagutu ez ditugun garaiaren testigu izatea albideratu duzue. Urtekariari esker, urtero ikus dezakegu ze potentziala duen biziri dagoen gure herriak. Artengo ere, urtekari mardula da, Oiartzungo kulturgintza bezala xekua. Udalaren aldetik, animatzen zaituztegu horretan jarrai dezazuen. Gure hizkuntzan, euskeraz idatzita dagoen altxor hau, gure herriko mugimenduaren eta kulturaren transmisio bide izaten jarrai dezan. Urtekariaren tartea bukatu baino lehen, ezin utzi aipatu gabe, urtekariaren sortzailetako bat izan zen Adolfo Leibar. Urtekariaren sorrera eta egonkortasuna nolabait berari zor diogu. 56 urte hauetan, bera izan da eragile aktiboa,
eta hutsik egin gabe, osaketan parte izan ohi du. Beraz, jadanik gure artean ez dagoen arren, txalo bat eskainiko diogu. Eskerrik asko. Mugarri. Aurten, Mugarriren 23. alea kaleratu da. Denis Álvarez Pérez Ostoa eta Iñaki Garrido Jerobi izan dira aipatutakoaren egileak. Eta bertan, kaperotasuna eta odolgarbitasunaren inguruan egindako lana biltzen da. Beraz, horren inguruan hitz egiteko, gaur, gure artean dagoen Denis Álvarezi hitza emango jot. Aurrera da, Denis. Laburra izateko eskatu didate, mugituko naiz. Lehenik eta behin, eskerrak emanen konizki eure udaletxeari, udalari, kultura batzordeari eta hor non baina bien joixian kultura teknikariari, ze berai gabe lana noskietzan aurrera aterako, ez? Eta baita, artxibo koro paskual eta gainontzeko. Bi gera lan egin duguna, baina abuztuan gaude eta nire lankidea balkorretan dago, beraz. Ni bakarrik etorri naiz. Egin dugun lana kaparetasuna eta odol garbiketa oihartzunen izan dago, ez? Laburki esango dut zer dan, izenburuak zer esan nahi duen, eta gero norberak interesa balin badu, bertan aurkituko du gaiaren inguruan dagoena, ez? Ulertzeko, kaparetasuna gazteleraz igalgia bezala ezagutzen duguna, zein 15. mendetik 19. mendera arte, bizitza publikoan, udaletxean, garai hartako udaletxeetan, lan egiteko frogatu beharreko zerbait. Hori zen. Kontu da nola frogatzen zen hori, eta horrek eramaten gaitu izenburuaren bigarren zatira, ez? Odol garbitasunera. Nola frogatzen zen norbaitek eskubidea zeukala udaletxean parte hartzeko, bizitza publikoan parte hartzeko. Frogatu behar zuen, bai bera, bai bere gurasoak, bai bere aitona monak, odol garbikoak zirela. Zer da odol garbikoa? Liburuan begiratzen behar zute, frogatu behar zuen, bere arbason artean ez zegoela, liburuan aipatzen dugu bezala, ez judutarrik, ez mairurik, ez agoterik, eta ez garai hartan Eliza, religio katolikoak, sekta edo kristau on bezala izendatzen zituen hainbat arraza, erlijio eta horretarako zer egin behar zen? Pleito bat. Pertsona batek eskaera egiten zion udaletxeari, nik nire kaparetasuna, nire idalgia frogatu nahi dut, eta udaletxeak izendatzen zuen ordezkari bat, prozesu hori aurrera egiteko. Nork egiten du? Zein dago irekita hau? Teorian guztiek egin zezakete. Edo nork frogatu zezaken, kaparetasuna, idalgoa zen. Noski. Prozesua luzea da, oso garestia zen, eta gainera denborarekin halako prozesu bat egin nahi duenari fiantza bat eskatzen zitzaion. Beraz, nahiz eta teorian guztiek egin prozesu garesti izanik izan dezakegu udalkarguak oso mugatuak zeudela. Galdetzen badia zute hau oihartzungo gauza berezi baden, esan dizuet ezetz. Edozein udaletan, ni Hondarribia bitarra naiz, nahiz eta hor jartzen duen jaio naizela, ni Hondarribia bitarra naiz, Hondarribin berdina gertatzen zen. Irunen, Oiartzunen, baina baita Gaztelan ere. Sistema horrelakoa zen, udal sistema horrelakoa zen, orduan alkate izateko, zinegotzi izateko hau frogatu beharra zen. Leku guztietan egiten da eta zentzu horretan Oiartzun ez da berezi. Zer dauka berezia Oiartzunek eta, zer atentzioa ditu digu, eta, gero liburua kontsultatzen dezuten ikusiko zute, bi gauza bat ez ere. Lehena, guk Joxanik ibitzen genunean, guri asmoa zen udaleko artxibategia ustutzea. Eta gure sorpresa izan da, topatu ditugun auzien 90% ez dagoela Oiartzunen. Oiartzunik kanpora, gorde dira. Tolosan, batzu Madrilen, Valladoliden eta beste hainbat lekuetan, hori lehen sorpresa. Eta bigarrena, eta horrek azaleko irudiran arama, normala den bezala, 15. mendetik 19. mendera, eta berandu gora arte ere, bizitza publikoa gizonen bizitza publikoa zen. Udaletan, gizonezkoek baino ez zuten parte hartzen, ez?
Beraz, pentsatu daitekenez, auzi hauek aurrera eramaten dituztenak gizonezkoak dira. Gure sorpresarako, Oiartzunen emakume batek eskatutako auzi bat badago. Noski esango dira zuten, nola daiteke 18. Mendea mailan emakume batek eskatzea bere hidalgia frogatzea ezin badu bizitza publikoan parte hartu. Kontua da, erabiltzen duela dote bezala, eskonsari bezala. Bera eskontzen da momentuan, bere senarrari esaten dio nire dotea, nire hidalgia da. Beraz, nire semeak parte hartu dute, nire semeak parte hartu dute udaletxetan. Eta gu dakigula, emakume batek eskatzen den hidalgia bakarra hori da, guk ez dugu beste inon topatu. Ez ondarribin, ez irunen, ingun honetan, agian badaude, baina gu dakigula bakarra da, eta horrek nik uste berez egiten du Oiartzungo kasua, eta intzuzen ere irudiak hori, esladatzen. Besterik ez, bakarrik komentatzea ez dela novela bat, ez da historia liburu bat, ez da irakurtzeko liburu bat. Sarrera bat badu, nik hemen 5 minututan ipatu behar nahu, modu zabalagoan azaltzen duena, baina batez ere katalogoa da. Katalogo horretan jasotzen ditugu, topatu ditugun auzi guztiak, eta ziur naiz, zuetako asko, begiratzen ez dezaten momentuan, ziurrenik zuen arbasoak bertan agertuko dira. Ze, Joseanekin hitz egin dugun momentuan, gaur egun ere Oiartzunen dauden, bizi dauden hainbat abizenen zerrendak bertan dauden. Beraz, ziurrenik zuen arbasoen aztarnak ere bertan topatu beharko dituzue. Nera betik besterik ez, eskerrak berriro ematea, eta noski jaiona asaitasunak. Mila esker. Jarraian, urtero bezala, aurtengo siniste banetako karteleiaketako irabazleei saria banatuko dizkiogu. Saria banatzeko hurbildu zaitezte mesedez, Joritz eta Adomi udal ordezkariek. Akzesitetatik hasiko da. Lehenengo akzesita, honitza Etxebeste Liras. Bigarren akzesita, Josu Michelena Unzain. Jarraian, Margosoro Pintura Akademian urtebeteko matrikula lortu duena sarituko dugu. Sarriaren irabazlea da Aritz Aparizio Pagarizabal. Eta sari hau emateko hurbildu daia mesedez Jose Mari Sasa. Dakizuten bezala, urtero Oiartzu Arrunenaren sariaren ematen dugu. Aurten, sari honek bigarren sariarekin bat egin du. Hain zuzen ere, bigarren saria irabazi duena Oiartzu Arrabelako. Sariduna, Eneko Salaberria González izan da. Aurrera, Eneko! Azkenik, 2016ko San Estebanetako kartel lehiaketaren irabazlea Andrea Villamor Sánchez. Aurre, Andrea! Mila esker sarien guztiei, eta noski lehiaketa hontan parte hartu zuten guztiei ere.
erakusketa aukiko dugu Seniestebanetan. Oraingo honetan, Juan Carlos Olaetxea beratarraren lanekin egindako erakusketa izango dugu ikusgai. Gaur, erakusketako inaugurazio hontan hemen dugu Carlos gure artean. Horrela, Carlos, hitza zuria da. Arrasaldeo, buenas tardes. Os presento esta exposición de pintura gracias a la invitación que me hace el Ayuntamiento de Oiartzun. Yo soy Juan Carlos Olaetxea, de Vera Vidasoa, justamente al otro lado de Peñas de Aya. Esta exposición es el trabajo de estos últimos años. Es una pintura realista de paisajes de nuestro entorno, primordialmente. El árbol en movimiento, los reflejos luminosos, las luces de los pueblos, buscando las distintas horas del día, son motivos con los que me encuentro a gusto. Como observador de la naturaleza, pretendo, a través del paisaje, transmitir mis ideas, sentimientos y emociones, y que exista una comunicación entre el autor y el espectador. El color es mi objetivo personal. Como podréis observar, tiene unas tendencias impresionistas, sobre todo en algunos de mis cuadros. Estoy encuadrado en los grupos de pintores del Vidasoa y Batán, donde últimamente hemos realizado exposiciones tanto en Pamplona como en Bilbao. Y esto sería todo. Espero que disfrutéis de la exposición y felices fiestas. Erakusketa gustatzea espero dut, besta zoriontsuak izan. Eskerrik asko. Juan Carlos, jarraitu egiten duzuna egiten. Pozgarria da gure aretoak kolorez eta erudiz betetzea. Bertatik mugitu gabe, paraje ezberdinetara bidaiatzeko aukera aprobetxatuz. Dagoeneko, ekitaldian azken txanpan sartu ba. Eta hala, udala komentzen duen herritarraren garaia iritsi da. Hasteko, Izar Etxeberria Arruabarrena dantzari Oiartzuarra omendu nahi dugu. Aurrera, Izar! Ongi etorri, Izar. Izar, besteen artean, lehen urtearen bukaeran, udal ordezkari batzuk testigu izan ginelarik, sari berezi bat jaso zenun. 3 aldiz jarraian irabazi duzu Soinuzar txapelketa. Horren ondorioz, eta itura jarraituz, hemen gure aurrian dagoen ikurra, gure udaletxera ekarri zuten bertan geraz egin. Jakin badakigu gaur egun euskal dantzan dagoen maila ikusirik lortutakoa ez dela nolanahikoa izan. Eta gure aldetik, aitortu behar dizugu plazer bat izan dela trofeoa jasotzea eta hilabete batzutan udalean edukitzea. Baina bestalde, esan behar dugu, egokiago ikusten dugula, sari jazuk edukitzea. Zure ahaleginari esker irabazitakoa baita, merezimendu osoz irabazitakoa. Beraz, Jesus gure alkatik, egun horretan ateratako 2 argazkiekin batera, trofeo emango dizu. Hartza Izar, zuria da. Honekin bukatu baino lehen, aprobetxatu nahi nuke zu bezalako dantzariak aurrera ateratzeko, lanean dabiltzan herriko hiru dantza taldeak aipatzeko. Elizalde dantza taldea, Haurtzaro dantza taldea eta Olarri dantza taldea. Segi hortan, gure kultura bultzatuz, egiten duzen lana bikaina da eta. Aurrera jarraituz,
Aurten, ikastolari ere tartetxo bat egin nahi dugu herriko menduen artean. Izane, ikastolak 50 urte bete ditu. 50 urte luziak, ilusioz, familiaz, ikaslez, irakaslez, edukiz, proiektuz betetakoak. Hori dela eta, gaur hemen ditugu gure artean Roman Irigoyen ikastolako sortzailetako gurasoa eta bigarren lehendakaria izandakoa, Asier Bergaretxe ikastolako lehendakaria eta Sorkunde Lekuona Haurtzaroko zuzendaria. Hurbildu zaitezte, mesedez. Esan dugun bezala, aurten ikastolak urte muga berezia ospatuko du. 50 urte, menderdi bat gure herriko haur askori euskerazko hizkuntza eskainiaz. 1977an, baldintza desegokitan, erdizkutun, erdilegalki sortutako ikasle gutxiko gelaura, gaur egun zertan bihurtu den erreparatzerakoan, garbi ikusten da urtez urte lortutakoa handia izan dela. Horren atzian, ikaragarrizko lana, ilusioa eta euskera gure hizkuntzarekiko diozuen errespetua eta maitasuna argi ikus daiteke. Bestalde, herritik eta herriarentzat sortua izan zen mugimendua, 50 urte luze hauetan, Oiartzun gure herriari egindako ekarpena kontuan hartzekoa da. Horregatik guztiarengatik, Jesus gure alkatik, udalaren izenin, oroigarri bat emango dizuet. Bueno, ikastolan ikasi nun bezala, denboi asko idaztu dut, eta bertxotan paperi dabe eta motxian. Aiko naz, hori ikastolatik eman nun. Bueno, eskerrik asko udalai, lehenik eta behin ikastolan izenian, 50 urtetako bideluzionen rekonozimiento iteratikan, herria iluzatzen zaio nahi udalak herrian izenean iten digulako. Eta, bueno, gure proiektua nola gauza txiki batetik hasi eta noaino iritsi den ikusita, pentsatzeot hortartian ibili din irakasle, guraso, langile, ikasle, hoi guztiak indako lana hemen goraipatzen dela. Eta hoi kontutan hartu erdigula, hoi denak intzuten lana ez bazen, gaur egun odentokiraino ez ginalako iritsiko. Biharre jai hasiera emateko aukera eman digu jai batzordiak, eta pixkator lotu nahi izan dugu ikastola zer izan denez, eta nola irudikatzen dugun ikastolako famili guztia. Batetik lehenengo lehendakariak eta gaur egungo lehendakariak botzia nahi genuen, lehenengo lehendakaria zoritxarrez zendu zen, Osaba Julian, eta bigarren lehendakaria Roman Irigoyen, orduan izango da bertan egongo dena, eta gaur egungo lehendakarian ni neu. Bestetik landegileak ere bere lekua irudikatzeko, hasieretako irakasle haietatikan, Arantxa Madariaga egongo da, eta gaur egungo irakasleetatikan Lide Martiarena, kontutan eukita Lide lehenengo promozioko ikaslia izan duzela. Transmisioa funtzionatu dut gaur egun ikasle horiak hor gabiltza. Kontseiluan, edo irakasle zela lanian, edo bestelako lanetan. Ikastola beti sinisten dugulako, maite dugulako eta aurrera emateko. Eta bestetik ikasleak, Luka eta Uxua izango dira, hezkuntza batzordean ordezkari dien irakasleak edo ikasleak, eta oin artean familia guztia irudikatu nahi izan dugu. 6 pertsona izango dira, baina argi utzi nahi da txupinazo botako duena edo jai hasiera emango duena ikastola izango dira.
Ikastolak ibilbide handia egin du, bino gaur egune bat erronka handiak aurrea behira, beste lan mordoxka bate badakagu eta lanian segitzeko indarra eta goguare bakagu ikastola, esan bezala asko maite dugulako. Horren berri, sorkunde pixkat egon duzu ez ditugun aurreantzeko erronka. Eskerrik asko gaur hemen gurekin izateagatik. Hasierrek esan duen bezala, ikastola zentzat gaur egun pozgarria da. Eta, nik pixka bat datu batzuk emateko asmotan nago hemen. Datorren ikasturtean, 2016-2017 ikasturtean 50. ikasturtea hasiko dugu. Ikastolen hasiera ez bazen erreza izan ere, ondoren Romanek kontatuko digun bezala. Ondorengo urteetan ere borroka asko egin behar izan dute ikastolako guraso eta langileek ikastola hezkuntza ereduak aurrera jarraitzeko. Gaur egun ere zoritxarrez, kanpokoak eta ez hain urrunekoak ere traba dezentekin topo egiten ditugu oraindik eta horieri aurre egin beharrean ari zen gara. Horri guztiari aurre egiteko badugu indar importante bat eta da herriaren babesa. Haurtzaro ikastola gaur egun herriaren errekonozimendua badu. Gure proiektua 018 proiektu bada, eta proiektu horretan Euskal irakaskuntza eskaintzen diegu Oiartzuarrei. 1.200 ikasle ditugu gaur egun ikastolan. 3/6an 860 ikasle, 500 familia. 100 langileari gara egunero ikastola proiektua aurrera ateratzen. Eta ikastola esan behar dugu ikasturtez zorionez handitzen ari dela eta hori guretzat oso pozgarria da. Haurtzaro ikastola aldi berean, ikastolo familia baten kidea da. Euskal Herriko ikastolen kooperatiba Europearra sortu dugu. Europearra formula hautatu behar izan genuen, Euskal Herria bere osotasunean hartzen duen hezkuntza eredua delako gurea. Momentu honetan 106 ikastola gaude Euskal Herrian. 9 Araban, 15 Nafarroan, 22 Bizkaian, 29 Gipuzkoan eta 31 Zehazkan, iparraldean. Ez gara asko, baina gure hezkuntza proiektua garbia dugu. Euskal Herria bere osotasunean hartzen duen hezkuntza proiektu baten alde borroka egiten dugu eta lanean ari gara. Hezkuntza euskalduna da gurea. Ikasle euskaldun osoak nahi ditugu, ez euskeraz ikasten dutena soilik. Eleanitzak. Euskal kurrikulumean oinarritutako irakasgaiak lantzen dituztenak, teknologia berrietan trebatuak. Kalitatezko hezkuntza eredu bat da gurea eta ekitatiboa. Herriarena eta herritik kudeatua izatea da gure helburua. Europako hainbat lurraldetako hezkuntza ereduan sinesten dugu. Eta horixe da gure momentuko erronkari garrantzitsuena. LOMCE eta Heziberri legeari aurre egin eta ikastolen hezkuntza eredua ere herrikoa eta herritarra aintzat hartuko duen Euskal Herriko hezkuntza lege berria lortzea. Euskal Herria bezalako herri txiki batek aurrera egin nahi badu, hezkuntzari lehentasuna eman behar diogu. Horretan ari gara lanean haurtzaro ikastolan. Eta zuen laguntza eta babesarekin lanean jarraituko dugu. Eskerrik asko. Kaixo, labur hitz egiteko esan diate, eta hortan izan ditu lanak. Buruen gauza zuen ditun, esatekuak eta orduan bat baino gehiago zer luze berko dut. Julian Bergaretxe Muguruza, 1976an, guraso talde batekin izan duzen Haurtzaro ikastolako sortzaile eta bera lehenengo lehendakari. Bere anaia Jesus, Hasierren aitona, gaur egungo lehendakari den Hasierren aitona. Beraz, 50 urteko zubi luzea Haurtzaroko ikastolaren historian bergaretxetarren artekoa. Pozten nau ikastola osasuntsu eta indartsu ikusteak. Metodologia eta pedagogia aurreratuak erabiliz
emaitza onak lortzen dituela jakiteak pozten hau. Orain 50 urte kontuak bestelakoak ziren, hain bestelakoak. Francoren erregimena indarrian zegoen, eta errepresioa alde guztietatik latza zen. Euskal kultura eta hizkuntza jopuntuan zituen, eta bere helburuetako bat suntsitzea, akabatzea. Baina herriaren zati batek, behintzat, bazuen kontzientzia horri aurre egin behar zitzaiola, eta hasieran erresistentzi moduan, eta gero ausartago, mugimendu desberdinak sortzen joan ziren kultura arloan. Esan behar da, gerra horretik, izan duzula euskal kulturak eta hizkuntzak loraldi bat. Eta orduan ere, espresio desberdinak sortu eta indartzen joan ziren. Esperantzako zeuden, gerra etorri zen arte. Francoren diktadurak dena esan bezala zimeldu, ito eta suntsitu nahi izan zuen. Baina, esan genezakeen 70ko hamarkadan sortu ziren ikastolak gehien bat herri askotan, eta baita Oiartzungo ere 76. urtean esan bezala, kontzientzia gehiago zuten guraso batzuk, nahi zuten beste kulturarlotan egiten ziren aurrera pausuak, bai bertsolaritzan, literaturan lehenengo urratsak, eta antzerkigintzan eta bar, bat zeukaten buruan garbi euskal kulturaren lehenengo oinarria euskal eskola zela. Gai guztiak, berdin gizarte gaiak, geografi, historia eta bar, edo zientzi gaiak, matematika, kimika, fisika, denak euskaraz landu eta jorratu behar zidela, eta gure neskamotikoek horiek ikasi behar zituzela euskaraz. Akats txiki bat, hasieran esan duzun bi sortzaileetako bat nintzala, gu etorri ginen bizitzea honea, etorri ginean ikastolak jada 4 urte zituen. Julienek eta guraso talde batek sortuta. Gure alabazarrenak 2 urte terdi zituen eta lehenengotik kurso erdia zen baino ikastolan sartu nahi izan duen. Zuzendu nintzaion batzordeari eskaera eginaz, eta esan ziguten 3 urtetik aurrerako bakarrik hartzen zituztela, baino beren arteko eztabaidan ondoren onartzen ziguten, tordun kurso erdien hasi zen. Eta denbora berian eskaera bat egin zidaten. Beharko gonduke, baten bat batzorderako eta sartuko atzinake. Bai ez, lehenengotik esan nuen, eta buru belarri sartu nintzen. Esan dut, guraso kontzientzia duenek sortu zutela ikastola, gehien bat, eta esan behar baita ere arriskuak hartu zituztela. Garai harretan, zalantza hondia zeuden, ze eskola klase emango dute horiek. Euskal kantaz eta jolas batzuz aparte, zer bat gehiago bat dute. Eta guraso haiek guk denak bagenekin, batzuk bagenekin egin gendula. Eta gure irakaskuntza duini izango zela. Arlo guztiak jorratuko zituela eta metodologia eta pedagogia honak erabiliko zituela. Hasierako anekdota bezala esan nahi dut, zalantzak hainbestikoak ziren, ikastolera beren aurrak bidaltzen dituzten gurasoak, hasieran gutxi batzuk, gehiago animatzea ziren gehiago, eta baserritzar mundutik oso gutxi zirela, salbuespen, oso gutxi. Guk zertako biali berde horrea, euskara ikastea bat egite gaiti euskaraz etxetik. Eta guk Kastilla nuar berde jago. Orduan, gauza horiek aldatzen gutia, baina garai harretan oizen postura zabalduena. Gauza asko nituen esateko eta orden bate banekan pentsatu, baina aldatu behar daukart laburtzearen alde. Orduan, zalantza horiek usatzeko, lehenekotako gauza bat dintzena, ez ikastola batek egin zezakena, baina bai ikastolaren elkarteak, gero aipatuko dut, zelan garrantzitu egin zuen federazioak, ikastolen elkarteak, ikastola bakoitzak ezin zuen zerbait, zulo bat, federazioak betetzen zuen. Eta hori, zalantza hori, nola ikastola guztietan bat zegoen, zen maila, zen jakite maila, lortzen dute gure neskamotikoek, orduan,
antolatu zituen hasieratik federazioak kanpo neurketa batzuk, jende profesionalak egindako neurketak, aukeratu ikastola batzuk, aukeratu gela batzuk, adin desberdinekuak, eta ikaslei gai guztietako azterketak egin. Poz handia zabaldu zen ikastola munduan, ikusi zenean besteen maila gutxienez gurik aldaino. Beste ikastoletako maila gutxienez eta askotan gehiagore lortzen zela ikastoletan. Seituan ikastolen prestigioak goraka joan zen eta hasierako zalantzak uxatu. Nola nahi ere, bukatuko dut bi gai aipatuz. Bata, orduan zeuden zailtasunak eta gabeziak, eta gio bukatuko dut federazioak egin zituen garrantzizko lan batzukin. Ze zailtasun eta gabezi zeuden. Lehenengo zailtasuna zen Frankoren erregimenaren oniritzia jasotzea euskolak eta euskaraz emateko. Ezinezkoa bezala zen. Eta ikastola bakoitzak bere bidea topatu behar izan duzuen. Oiartzungoak eta beste askok ere Elizaren babesa aurkitu zuten. Eta Haurtzaro ikastola parroki eskola bezala sortu izan duzen, bestela ezin duzen orduko gobernu zibilera eta orduko delegazion de educación hartara baimena eskatzera joan. Elizaren babesarekin eta orduan bikaio zen Don Javier Lezetaren sinadurarekin dokumentu ofizialak egin eta ofizialki horrela sortu zen. Elizak ez zuen eskusartzen ezertan eta askatasun osoa uzten zien batzordeai, gurasoei eta irakaslei beren kudeaketarako. Baina horrela lortu zen zilegitasuna, gero, Franco hilda gero, beste bide batzuk hartu zituena. Eta zen gabezi zeuden, era guztietakoak. Lehenengo gabezia ekonomikoa zen. Ezan diru publikoren laguntzarik eta pensatu ere, eta orduan diru iturriak bilatu ditzen gehien bat gurasoen kuotakin, beste laguntzaile batzuk ematen zutenakin, balondres batzuk ematen zutenakin, partikular batzuk ematen zuten diru kopuru dezenteekin, eta antolatzen ziren, jaietan taberna, txozna, rifak, merkatu txikiak eta abar, eta gero enpresei ere gutun bat bidaltzen genien diru laguntza eskatuz, eta gero bertzara batek ginen beren erantzuna eta dirua jasotzea. Horrela, irakasleen soldatak nahi bezain duinak ez zirela ere, horrela hasi ginen, eta horrela jarraitu genuen denbora batean. Gauzak hobetzen joan ziren arte. Beste gabezia izugarrizkoa irakasle bat zen. Ez zen nahiko irakaslerik. Magisterio eskolan ez zen euskal lerrorik, eta orduan euskal maestro, maisu eta maestra askorik ez zegoen. Eta behar genituen, antereñoekin, arantxa bezalako beste antereño batzukin hasi zen ikastola, baina behar genituen tituludunak ere, eta bilatzen hasten ginen inguruko herrietan zen moduan, altzen moduan. Eta osatzen bat eginen, eta inguruko ezagunenekin, eta etorriko altzinek eta bar, eta horrela pixkanaka. Anedota bezala esan egidek, jakindu genula behin, Naparroko mendialdean Saldia zen bazela maizu euskaldun bat, eta igande goiz baten Julian eta Bilokara joan ginen, beak initzitea, erdi konbentziture ingedun, baina erdi bakarrik ze, azkeneako ez zen animatu, ez zen etorri. Beste gabezi handi bat, azpiegitura fisikoetan zegoen, ze gela, hasi, Ibargainen, elorrondoko bide barruetan, voluntarizko jendiak utzitako bide barruak, ospital zaharrian eta bar, sakabanatuak
adinez altzen moduan elkartuaz, eta hasieratik ikusten zen berandu baino lehen ikastetxe berri baten beharra zegoela. Oraindik ez zen momentua, ekonomiak ez duen laguntzen, baino esan bezala handik urte gutxira proiektu burutzen eta gauzatzen joan zena. Beste gabezi handi bat testuetan zegoen. Lehenengo Xabier eta euskal liburu batzukin hasi, baino gero segituan hau federazioak egindako beste eginkizuna, ikastola bakoitzak ezin zuelako, testu gintzan lan izugarria. Testu guztiak, gai guztietakoak euskaraz, lehendabizi gazteleratik batzuk itzuliak, euskaraz propio sortuak, beste batzuk, eta etengabe testu gintzarena oizan beste gabezi bat zegoena, osatzen joan zena azkar xamar. Eta beste gabezi gehiago, orain esan ez dituenak. Esan dut, baimena ofizialki delegazioan, Espainiako delegazioan, eta gobernu zibilan eta lortu behar zela, baino gogoan daukatena oso txertatua da, urtero nola jonbiertzen zen sudrikario bat bezala zen, delegazio hartzara, Plaza Lasadan zegoen delegazio hartzara, irakasle zerrendakin, beren tituloekin, batzuk manipulatuak genituen, erakusteko osatzen genituela, genituen baino gehiago ere, gelen planuak, haike ez egiezkoak, neurriak handituak zerbait, superfizie gehiago erakusiz, eta bar, eta errepaso ematen zituten, eta, bueno, por este año que pase, pero si no corregís esto y lo otro, el año que viene, bueno, os voy a cerrar la ikastola. Oizan urteroko mehatxua. Bagenekin da ja, egile esan, entrenatuko den hori entzuteko. Eta bukatuko dut bakarrik esanaz, federazioak intzuen lan handia. Hasieran, liskar batzuk zirela medio, hori hartzen ikastola ezen, federazioan sartu. Baina guk, ikusi genuen lehenengotik sartu ginean horren beharra. Informazio asko zegoen, ikastolen artean banatzekoa, eta beste ekintza asko elkarrekin egin beharrekoak. Ikastolen elkartzea. Eta orduan, aipatuko ditut batzuk, testugintza esan du dana, garantzia handikoa, udalekuak, kilometroak sortu zianean federazioan ginean eta nola etorri zen bat, Ameriketan bizitako behasa indar bat, han zeuden zirkuito batzuk eta dibitur batzuk sortu zutenak, eta zergatik ez zueke, hortik diru bateko zen duteketa bat. Eta horrela bere herrian, 1987an, egintzen lehenengo kilometroak. Ondo gogoan daukat, ze gure bigazkienak orduan txekai bezien hor lehen hau eta harrako ginen haikin 15 egun beste egin zituztela. Geroztik arrakasa bestik ez dut izan du kilometroak. Eta azkenik, esan nahi informazio trukaketa. Garai hartako girua ezagutzeko eta Franco oraindik bizi zegoela, azkeneko urteetan, baina bizi zegoen, izan duzen notizia handi bat, Debako ikastolak lortu zuela lehenengo aldiz Madrileko ministeriotik mailegu ofizial bat. Deklarazio bat intzioten, gazteleraz esaten zena, entidad preferente, bueno, seguru itzozu ez horrela, baina behintzat, aitortzen zitzaion erakundeari lehentasun bat, bere zerbitzuagatik eta hori zegokion mailegu, kondizio honetako mailegu bat. Entonces, Deban, bere ikastetxeako lortu zuten, nola lortu zuten? Horrengo realeko presidente den Aterri beren aita, alkate zen, Franco garaian, Deban, harrek mugitu zituen arileak Madrilen, eta horrela lortu zuen. Seituen etorri ziren beste ikastolak, errendikoa seituen izan zen, ikastetxe proiektuan zegoen, dokumentazio guztia bildu, prestatu, ze kontaktu behar ziren Madrilen, eta horreletakoak horrela egin zuten jarraian, eta gu adien atzetik. Gure ginen dokumentazio prestatu, Madrilen egon, eta ikastetxea orduan martxan jartzea gindoazen ikastetxe berriaren mailegu bat, arintzako mailegu bat lortu genuen. Orduan,
beste gautatzuk albo batera utzita, zailtasunak handia ziren, Franco hilda gero etorri zen aldaketa. Udal demokratikoak, Eusko Jaurlaritzak, diru publikoen laguntzak, eta gauzak panorama erabat aldatzen da. Nik aitortu behar dut, ikastolen evoluzioa jarraitzen dut, eta oso maila honien kudeatzen dituztela, bai pedagogia aldetik eta bai beste arlo guztietatik, eta aitortzeko da zen maila daukaten. Honekin bukatzera noa, bakarrik esan nahi dut, ikastolak 50 urtean egin duten lana, eskaini duten kalitatezko irakaskuntza, herriarentzat eta gizartearentzat zerbitzu publiko bat izan du dela. Ez da gutxi. Hori bakarrik opadiek beste 50 urtean jarri dizatela zerbitzu bera eskaintzen. Hala bedi. Bukatzeko, aurte gaur pixkatola ofizial giro, ez dakit hasi dugun ja 50. urteurren ospatzen, eta bueno, denai goatuko zutet, kurso berezia izango dela, kursoan zehar Romanek kontatu izkigun historioek eta gehiago ezagutzeko aukerare izango dila, mainguruak eta horrelakoak antolatuko ditugula, gure berri izango zute eta urtia berrezela berrospatzen dugu. Atal honekin bukatzeko, azkeneko menduei tartetxua egingo diogu. Aurten, ohikoaz den arren, kolektibo bat omendu nahi izan dugu. Hain zuzen ere, emakume ama baserritarra. Betidanik, oso entzuna izan da euskal gizartean, emakume baserritarrak bete duen garrantzizko funtzioa. 20. mende hasieran, balore tradizionaletan oinarrituriko familia zen nagusi. Etxearen eta umen ardura emakumena zen. Eta familia ugari nagusitasuna zein etxeko lanen gogortasunak emakumen bizimodua guztiz balentzatzen zuen. Zenbait esaretan edo eta bestitan hala kontatzen bada ere, emakumeak zenbakarri zuten ondoan egoten. Emakume baserritarra, ikuiluan, baratzin, sukaldin, aurraren zehazka kulunkatzen eta baserriko nagusiak zaintzen egoten zen. Denetara iritsi behartzun baserriko emakumeak. Denak zaindu eta kontentatu behartzitun, bere burua izan ezik. Horren harira, eta hori guztia adierazi nahian, Txurtxur Euskaltzaleon Bilgunearen Oiartzuarren baitan proiektuan bildutako testigantzekin, Jon del Olmok, Ane Lardik eta Aintzane Toledok egindako bideoa ikustea konbidatzen zaituztegu. Gue amona baserritarraik guk eukitugun ikasketa aukerak izan balituzte, amakina titulu izango lituzkete bakotxak. Erizain, meiko, matrona, ingenieria agrikola, ekonomilari, enpresari, albaitari, titului gabe binoi dena izan zin gue amonak. Berdintasunaz haua betetzen zaigun garaiotan, emakumia gizonezkun parin jarri nahi dugun hontan, orduko gue amonak bakar-bakarrik baliatzen zin. Baserria, Euskal Herriko ekonomian zati garrantzitsuei ben eskutik eamateko. Boteria, emakumik ulertzen dugun bezala, hau da, ez inor menpin eukitzeko boteria, baizik eta norbera isortu eta ondokukin partekatzen den indarra bezala ulertuta, aspalditik euki du be eskutan emakumik, eta hoi da atxortu bertzaiona. Beharrai eskatu bertzaiola launtza, irakasten zioten gue amonai. Alegia, berrak beak eakusten dula. Gerrak eta industriak gizon asko eman zitun, eta behaiek bakarrik atea berri izan zuten baserria eta familia osua. Berrak irakatsita edo beste erremedioik ez zutelako, binogue amonak launtza askoi gabe hazi eta ez zituzten ben ondoren guk. Gu guziak. Ben berezko indarra horrexekin beakin.
ikasten zitu gutxi, josten gehienak, ez? Bai, orduan, oitxurala zen. Eta eskoldu bertzuna kozinan ikastea. Pixka bat, taberna zehan batin edo kozinan ikastea hori ere bai. Eta gero jostia iruditzen zen gauza behar gaurko honin. Ondo da, zeo zer arreglo txiki egiteko jakitxia. Jakitxia hona da, baina oin beste arropa da hola. Eta gero ni, ez dakit, umiak eta gustatzen zizten da, umeza igual joten itzen eskolatik atera eta gero, bai. Eta gustatu egiten zin, Ez ziten obligatzen, nola esango izut, joan bertzu gara zea ez. Zue zea zikintzen du? Bai. Zer motu gutekin, noi? Ba, 14 urtekin hasen itzan errentinan pelukeian, 14 urte bitartian. Eta hori nola izaten zen, amak teskatzen zizuten, o auzuan egoten zin aurrak zu? Eske, matxonin bertan, klaro, jatetxia, eta orduan, Maria Luisa txikia, eta, klaro, anan inberbalin bazuten, segitxukunea. Eta orduan, Mañoli kontu aurrai. Eta hola, baina etzen kobratzen eta ezerre, Zuzuek atera zen, Josepa, seitu batzen duen ikasten? Zuzuek ati bazen eta aukera uki bazen duen? Gaur baina izan banu bai. Orduan lanea eta berzatzen zen, eta urzagio zin nintzen, eta sos batzuk hartzetik. Pobreza zen orduan duia. Uare hasi zen banekin, eta joan demo batzuk eta arreka, bera honi ze, eskoltziare pentsatu berko dugu bat, bueno, pues vale, eta harrire gauza bera. Tezkonduta zer, no hon berdugu roze kondizio diaro zer diata, jartzen da, mas serio, keke nosek eta, santzin. Nik bitz eta mokatuko zailok, atxarra zerua suficiente bini berdun persona berdutenik. Abai, nahizun arrapazazu ordu, nik etxetu, zango beti atxarra zerua suficiente binko tela, eta segin nahi zuto, mira. Basarbean ama kometek izaz mi gulu lanin, ez? Juli gulez. Gui atxek bi gauz gala zeltzikion. Bi, iru. Azken aldea, ez beste remediok. Beia jetxi, tazpilak atera. Oietzi unaitek goi behin uste. Oietzela emakumintzeko ikin zen lana. Eta gero, claro, gerra torri zen soldado eskaro komeita Antonio Bakarra zen itxien, eta orduan bai, orduan segan luxe zen artista goitxien. Argi jintzun okinen, ni punta sartzen egin lurren 30 marraldez, ala segi. Baina gainikun, zer jatena. Go ezkondo ginen, zoa magala xantzin ne, behiak esten ez ikasi bine, ez ikasi. Ez. Zoa, estela, geho zerrak inberkutxo zuta. Gu biaizpa, eatzea batzea. Musiko, zagotik. Atxea, bila, joan harri nola. Atxea, baiarki guzti ganin, kantari, eso es verdad, porque lo he visto yo. Atxea, ez que kantatzen zuen, uglan ninta. Uike gigili pastare guztia, Eguzi mendile pasa. Txikera joinak. Mega bona zea mentzen, aranokua. Bai, aranokua. Maria Luisa Ansa. Eta arreak ikarri gaztetan, bat ikasi gero, ozein baserritan bede elbarretxuro, bede gezkitxuro eta hiltzea bede eta karrizeroik eta ez izaten ordu notan. Nola izango zen, aldean gure errentailean izango zen, bagarra bat baldin zen, eta noratik inberta, ala ikasi joan nola bat premiek ikasi izango zen, han ikasi jain behi, eta ona eskondot ona torri, eta hemen, eta geho eosniek, ze bedea jindakeu eta hongoltziniek ze mailu isio, eta bai, eta zion errementak izaten mentzitun, eta honta bedea, bero, ze hilimeraldo eta bai hau hilzihua, eta da bukatuta, sangratuta horretat, larrotuta, kripegatuta, puskatuta, denak izomate bezaliten entzun. Eta gogu, zurde entzun. Beke gogu zakera? Gogu, eta ala sebentzen hura eta goe zaura eta
Gue atea esaten zuen, arrek zula, nomate bez. Ikasi, orduan ikasteko, non ikasi bertzun arrek. Non ikasi bertzun. Bez. Notara, no? Berezko bakarra bat nostat ikusi, eta hartu, mor propio eta venga, nik inberretu eta ingoitik. Netzeko izaten zen txarrena, mendian lerrina tortzen zen etxea, eta gero hainbesteinoko gurdika jatzia jartzen zen anaia metan gainean, eta ua ezin boteikan ara, etxun kristo zaude eta ua den ezin boteikan. Eta gero ua bukatzen zen honta, segi, ikuloa, eta ikuluko lanak egin, jo, ja, está bien, zutik zinean, eta nik baina zindak antolatzen esi beraldut, bateko txokorra, bateko besteko azpila batea, besteko eta egin. Bai, ara joaten zen, ama oliaskok eta hartotarko migintata joaten zen, tiretan, itzion bekonprak handire buskat, hartota, josi, txeko, zeak eta uatortzeko saltuko eta inigo. Nei gertzi josi eta azkai jarri, uatortzeko. Tortillari dintzen hori? Bai, eba kontenaski behiam, hartortzen zen nomen. Leharreina torritara, Bai. Kotxitorretara, Bai. handik, Bai. autobusetik viaji honea. Bai. Emakumik orduan lan gorrasko egiten zuen. Eta gainea, gizasmi getzuna, inberri izaten zuen, kanpun ditxien. Zertik, ni gizebak ikusten itun, ezkondu zimitartin, haik, egin zituten itxeko, baserriko lanak. Joten zin jornalein ibiltzea auzota, eta gaindikan itxeko garbitasuna eta ben arropa bakarra garbitu erbazutene, klaro, ez zuten izaten aukerik. Zea zen, gaztetan eta asko sobritua, mendikua. Eta, zea, abante ondile zuen. Goizien, eguna asto puntiago hegite, eguna regiu zai, eskotan, batalien aska izaten genuen, eta debostia hundi edor, aldamelion, urentzat, teliatu gure, eta arropa erbitzeko, eta eatuko txurtik hartzen genuen, eta biajeara imer, uak hartzere. Txatu ere txurtiko, bestela begu urtiko. Eta, han, arrek, begua, zeura, perpatuko zen horregunin, eta horregunin, ikin zuen beguara, ero garbiketa ataiko askartan, eta egun horretu, eta istantu gasten zen. Eta gara, eta geho zalaien hartuen, hartu jarrera jotuko prepatzeko, han goizin denak egin zion. Eta, oain ez da. Horrez ikentzun, etxekua eta kanpoko dena ikentzun? Dena ikentzun horrek. Zertzen da, amona? Dematen, zentzuzu pentsatzu lana zertzen, gaurko suun lan eintzizte zere, butano dela elektrikada da. Dematen, suba juga, su piztu, talu erretzen ze lanak. Dematu amonak ze lan egiten zituzten? Gehienetan amaro amona sukaldin. Arren nahiko lan izaten zuen. Zertikan, jana prestatzeko, lehenbizi jan ura inbertzun prestatu. Olio bat prestatu nahi baldimazun, olio ura hil inbertzun, garbitu inbertzun, lumatu inbertzun. Eta gaineko gauzakine berdin. Taluk inber baldimazitun, irinetik hasi bertzun. Orduan zen, jana jartziare oso lan luzide zen orduan. Eta urik ez baldimazen, eta beha jomer baldimazun, ez jute zer esaten. Nik aurrin eta boskar neunin bella jaiztere jona sotura, berrekin. Umintzatez ni berta itxien nomati jona izan eta umita hartu untzile eta neone gentsi. Behi bat izaten megenu. Euske, berrogei hondin, hainbeste semala dukiten nola jongo zago jinte. Etzuz, ni berrogei honek gamaina da nintzen honi, etzuz maitu zepe. Eta ubiak eskolatik etorri eta ama eso zen txian al asunto. Bai. Ama gitxien denbora beti? Bai. Ama mine sartzi ez du libre. Bai. Ama beti? Bai. Hoi ez da kapitu? Ama da. Jana, ama osturti, ama ikesen balaba. Izan duen jo. Dena baten jaio eta dena baten hasi.
Altzatzen motizar batek. Oikoan dena bat jaia baina, gio dena bat hasi guzkizu. Hori izango da. Zein eseitzen du etxeko andre izaten, lehenguk, o... Bidek, zerra faltatzen nien elkarri zenta, antxe. Lehengua geneal, lehengu zarrak. Maioria lehengu zarrak. Hain du. Eta holo gato bitetik zerratzen, nik etxe benun, arek igualitzun, zarra bastante eta, Juanta ibiltzeko gogorik eta, ni igualta, hola. Ni ara faminolen, berakarek egiten zion, olua asko zuten eta arrautzak saldu, eta bat egin beste azukurriak eta karri, txea, hola zen modua. Baina, zuen zauden bezala, 6 hilabete zazpi estadu nola, sean nahi nintzen, iatzaten. Iatzaten maldan, gaine. Jesus, eske ze balinti zinden boateko makomi. Hoxe, berka? Berregak uste du? Ez dakit berraro, zer den hori gino. Ama, zera, nik nolingupa hori zaila data. Berrai eskatu laguntzata, berrai. Bai, hoi amakina zaren zuten guire. Bideoan ikusi dugun bezala, emakume baserritarrak egindako lana ez da nola nahikoa izan. Etxaldearen kudeaketa beti izan da emakumearen bete beharra, naiz eta nolabait esateko isilpeko lana izan den. Emakumeak baserrian izan duen egitekoa itzalpean mantendu da. Hori guztia entzun ondoren eta gizon baserritararen paper garrantzitsua ahaztu gabe, gaur, gogora ekarri ditugu Oiartzungo eta Euskal Herriko emakume baserritar guztiak. Beraiei zor diogu une honetan galtzean dagoen baloretan oinarritutako gizarteren transmisioa, elikadura, burujabetza, zaintza, hizkuntza, ohitura zaharrak. Denak gogoratu eta mendu nahi ditugu. Batzuk bizirik daude, eta beste batzuk tamalez, jadanik ez daude gure hartin. Baina gure hautsa eta karinua denetara iristea nahi genuke. Mila esker egindako isilpeko lan garrantzitsu bezain aberatsengatik. Orain, emakume baserritara izan diren eta diren guztientzat prestatu dugun oparitsua erakutsi nahi dizuegu. Oholtzara ez da inor igoko. Izane, oso zaila egiten zaigu kolektiboko bakarraren bat edota batzuk aukeratzea. Une batez, amestu dezagun eta hemen gaudenen artekoen amak, amonak, irramonak, bizilagunak eta gainerako guztiak oholtzan ikusten saia gaitezen. Jesus gure alkatik, Anen Arbartek artista Oiartzungoak egindako kuadroa erakutsiko du. Hauz izango da gaurko omenaldiaren testigu. Ane artelan honetan saiatu da nolabait adierazten eta biltzen emakume baserritararen inguruan hitz egindako guztia. Aurrera, Jesus! Jarriko dugula, eta beti gure bihotzean gordeko ditugula emakume ama baserritar guztia. Ekitaldi amaitzeko eta egindako lana eta lortutako sariak eskertzeko, ohitura den bezala, Olarriko Mailin Azabalek eta Kain Susperregik ohorezko kontrapasa dantzatuko dizuete. Kartel